Nire amets bat izan da beti jutia Inglaterrara, eta nik uste dut unibertsitatea bukatzean eta izango da dela agor, Inglaterrara noia. Nere bizita aldatu zen momentu esan zen, kuadro depresibo ansioso baten sartu nintzanean. Lan bila Londresea jo nintzen, printzipioz bakarrik. Nik lan egiten nun lehen fabrika baten, montajeko kate baten. Sartu nintzen oso potzu ilun baten, eta hortikan aurrera ja nire bizitzan nahiko aldatu da, ni nolako nahi zen, nire pentsamenduan, nire bizitzako filosofia. Ua ikusi nunean ez zala niretzako, erabaki nun betianik eukieten afizioi pixka lantzen jutea eta ofizio bihurtzea. Lehenbiziko asteak izan zen kaos absoluto, area jun, pisuak aurkitu. Bizitza gehixen bat aldatu da buntxe bertan, Bergaratik irten nahi zenian eta Bilbora mudau nahi zenian. Nere buruakin nola sentitzen nahi zen eta nola askatu nauen. Aldaketa hori hasieran pixkanaka egin nun, lanakin batea uztartu inun, baina gero ja erabat argazkilaritza dedikatzen naiz azken 6 urtetan. Segurazki aldaketa hundien izan detena da nire buruakin nola sentitzen nahi zen. Azkenen nire identitatea transexual bezala ulertzeak nola on egin didan, nire bizitzan nola ikusten nahi zen eta nola ikusteten munduan ere inguruan. Ez nekan ez motivazioik ez ezer Londresa juteko. Nik esango nuke gehien bat izan dela borondatezko borroka bat. Netzako hiri handiak hainbeste jendia hainbeste zaizkitasko gustatzen, baina egia esan lana behar nun eta han lana nahiko ona eskaini ziaten. Lan hortan sartu eta hortikan bolara batea, batian nire situazioa kanbiatu intzan taller hortan. Oso gaizki pasan nun urte bete bat hola, pixkat situazioa aldatu intzitzaiten, jende asko gaina etorri zitzaiten, gaurko maltrato laboral deituko nioke. Garai hortan igual ez nola ikusi. Azkenian, nahiz eta bizirik jarraitzeko inberden gauza da, borondate gabe nik uste horrelako potzut batetikan zaila dela ateratzen. Zuk ez badez borondate horri jarri. Galduta sentitzeak ez jakitea nun pertenizitzen duten, ez jakitea zein nahi zen. Momentuan nintzen kontuatzen, oiden azkenen nahi bueltan atakatze ziala. Situazio ikusita, makinatzen hasi nintzen beste zerbait, han bertan segitzen nun lanen, situazioa pixka mejoratu intzitzean egia esan, baina ez neon guztua. Kontuatzen nintzen azkenen makina bat ordezkatzen nitzala, nire lanakin. Azkenen kreatibidea aldetikan oso lotua zen, zinun ez egin, gauza asko mejoratzeko ikusten ditu, baina esku lotutan euzkan. Ni naiz autista eta Bergaran jendiak ezautzen zuztan pertsona autista hori moduan, tala bastante rarua. Joten nintzen leku bakoitzera Bergaran mintzat eta Bergara inguruan eta bakarrik aurre iritzi horrek etortza jaten eta pasada hori eukinean ikastolan eta holan eta bullinakin eta bakarrik leku oso ilunera eramaten zoztan. Oso frustrauta sentitzen nintzen, orduan, hoi askatu inbernun nola bate. Eta lan aldatzeko erabakia hartutan eukan, ez? Orduan pixkanaka makinatzen junitzen, hortikan ateratzeko bide bat. Momentu oso baju bat nire bizitzan, hasi behar nintzen nintzala dena replanteatzen basetikan, bebetikan. Eta hortikan eraikitzen pixkanaka, ateazan. Eta izan zen momentu oso politan nire bizitzan lagundu ziala aurrera jarraitzen eta hobeto sentitzen. Baina, pixkat izan zen txipa aldatzeko behar nun puntxu bat, ez? Derrigorrez dirtan bian nintzen. Pentsatzen eman Bergaran galditzen nintzela hundidoko asko zozue gehiago. Hor dago nire etxia, baina ez da nire etxia de home, ez da nire parte. Zu bakarrik aneon jendiak initzen gauzak pixkanaka atea beste hizkuntza baten, azkenean pertsonalki hasi o heldutu. 13 urteetatik janek isen Bergaratik 18 urte indakuan nahi nobala irtetzia, eukin emanean aukera hori juteko Bergaratik esan eman, agur, yo no vuelvo más, agur. Eta oin Bilbon inobezak ez tozta ezautzen, así que inobezak ez daukai aurre iritzi horrek neria.
Eta ontsa edertan bai lagunak eta inditzutela Bilbon eta asko zazue beto sentitzen daiz. Nere esku daola bai bukaerako emaitza, bai sortze prozesua. Leno faltan botatzen un kreatibidade askatasun hoi, oendakat euneko eunian. Orduan alde hortatikan erabat betetzen haun lanbideo daukat. 20 urte ez nintzala ulertzen, nekin zein nintzan iten bizitzan, eta guain ja momentu bat ulertzen nahi naizena, nun jarri hankak. Al naizela izan nire burua. Al naiz izan nahi dotena. Eta inobezek ez duzta esango ze aldotenin eta ze ez. Bizitza behizidet momentuan, presentian, kriston gogoak dazkat gauzakiteko, planak dazkat, proiektu pertsonalak dazkat. Gustatzehat nire burua erakustia jendiai eta benetan zela naizen. Ondoan dazkaten pertsonak kriston sare polita dakat nire inguruan, bai familiakin, bai lagunekin, bai relazio berri bat sortzen oain, ezakit oso pozik, nire bizitzako nahin argi askoak. Txarrena estresa. Inestabilidadea, ez nahiz kejatzen, azken baten sistema hortatik atera nintzanen, kalkulauta zeon, holako egoerak izango nitula. Eta gehoiri handia eta leku bat bestea juteko kriston distantziak eta bai. Ziurtasunik ez eukitzea, hemendikan bilabetean uneongo naizen, edo zertan nahiko naizen. Pues gehienetan jendiak ematen dutzun begirada horrek que raro. Pasatzen zaila zenean kalien edo. Baina, bueno, azkenean olako hau zein niputo kasu eta jazta, horrera. Aldi beriak papera eta guztik iten, kontratua sinatzen paperak iten eta pixka estresa. Ni putzu hontan neuanean, zan iluntan zun bat, nik nire errealitatekin ez nekan koneksorikan, zeuden egun batzuk ez nintzala ez da oetik atera, minanekan gorputzian, danak bildurra ematen ziten, ez nakan jateko gogoik, de hecho, antxetatean kasu bat izan zen, goizero boktaka iten nula, zeo zehan botakain, sentintzen nintzen kaka bat, sentintzen nun ez ziala inork maite, ez nakan bizitzeko ilusio gabez, ez nakan gogoikan izetako. Erabaki hontaz inoiz ez naiz damutu. Baina bai eukitut, industriatik atera nintzen, baina azken 6 urtetan eukitut oferta goloso batzuk enpresa potentetatik montajea bueltatzeko. Pizkanaka jutezea zure bizimodua moldatzen, ez? Azkenean guri eskalatzea gustatzen zaigu, o kirola itia, azkenean aurkitzen dituzu formako iteko, rokodromoa jun. Eta segun ze momentutan harrapatzen zaitun, artistan bizitza hola da, oain goien zaude, oain behian zaude, eta zalantza inazte izu, ez? Ez dut onartu oitako lanik, baina bai momentu batzutan zalantza indet, ostra, baju xamar harrapatu naulako lokesea, ostra, hilabetero soldata bat eukitzeko tentazioi, ez? Ez baza sentitzen ondo, edo zein lekutan edo zaren momentutan edo, aldaketa batek ez dutzula ingo okerrena jutia. Entzan niri erakutzi du ez da bizitziako. Eman aldan laguntzarik onena, pertsona birrei ulertaraztia zu hor zaudela. Pizkat introspekzion. Aldaketa hauek ez diarrexak. Bueno, mesu bat ez, gaur buelta bat eman nahi, ez dakago guateatzeko, igual zo etxetik pasala nahike, tal. Detaile txiki horiekin diferentzia asko iten duela depresiotik pasatzen nahi den pertsonantzako. Pausua eman, ja sareak entzezun momentu, ez? Lan bat utzi eta bestiakin. Ez izan beldurra laguntza eskatzea. Ez izan beldurra negarraiteko, ez izan beldurra atzeak abotatzeko. Hau dena prozesu bat da. Zentzu pixkatekin itea bai aholkatuko nuke. Azkenen batzuk oso eroso daude sistema horrekin eta oso ondo dijoakie, alegia edozinek ez du balio inestabilidade hortan flotatzen egoteko, ez? Gehienetan joten naiz beltzez jantzitza, eta gero beti daukat dauen plande. Guatzen naiz egun bat, guarderitik atea, kriston egun txarra izanun, umiekin, 20 umen nire kontuz, egun osoa, eta nintzen iluna ja ilunpetan, kriston zaparra da, eta bizikleta hartu, eta errubera pintxatu da, ara. Bomba hartu nun, dara berriz puztut, ilo, eta 5 minutua berriz puztuta, eta ezkenean, ez dakit ordu bete o 2 ordu amanitun etxea bueltatzeko, da dana blai. Pilo bat tote bag, daukat obsesio bat tote bag egin. Baina hau da nire favorituena, da bastante gay.